Kaixo Gremlins, gaurko bideoan arimen gauari buruz hitz egingo dugu. Itxaron, ez dakizu zer den? Halloween hitza ezagutzen duzu? Bai, jakina ezagutzen duzula. Zer pentsatuko zenuke esango banu Halloween festa ez dela Estatu Batuetakoa? Badakizu horrelako festa hemen Euskal Lurraldeetan ere bai egiten dela orain dela asko? Baina itxaron, horrela ez da posible egitea, argi gehiegi dago. Gaurko bideoan arimen gauari buruz hitz egingo dugu eta zer nolako erlazioa daukan Euskal Lurraldeekin. Urriak 31 eta azaroak 1 gaua oso bereziak dira Europan zehar kultura ezberdinetan. Europa osoan badaude gau hori modu berezian bizitzen dituzten istorio ezberdinak. Eta Euskal Lurraldetan ere hala ospatu da. Orain dela gutxira ere arimen gaua edo gau beltza bezala ezagutzen genuen. Baina nondik dator festa hau? Benetan Euskal Lurraldetan horrelakorik egiten genuen? Argi dago gure artean gero eta gehiago zabaltzen ari dela Halloween jaia. Eta indar handia hartzen ari da gazterian. Baina nondik dator Halloween jaia? Edo nondik dator Halloween hitza? Ospakizun hau Estatu Batuetakoa dela uste dugun arren, Eskoziara joan behar dugu hitzaren jatorriaren bila. Ingelesezko All Hallows Even hitzetatik dator. Azken esaldi honek santu guztien gauari egiten dio erreferentzia. Dakitena da Halloweenen lehen jatorria zeltek ospatutako Samhain jaia izatea. Jaiaren izena Antzinako Irlanderatik dator eta udaren bukaera esan nahi du. Antzinako zeltek uste zuten Samhainaren etorrerarekin mundu honen eta beste munduaren arteko lotura estutzen zela, eta beraz ispiritu on zein txarrek errazago zuten bien arteko muga zeharkatzea. Uste denez, jantzi eta mozorroen erabilera ispiritu txar horiek usatzeko erabiltzen ziren. Helburua ispiritu txar baten itxura hartzea zen eta horrela ez zen minik jasotzen. Eskozian, ispirituen ordez zuriz jantzita eta aurpegi belztua zuten gazteak agertzen ziren. Samhainaren garaia negua prestatzeko unea zen. Etxeetan elikagai nahiko eduki behar zen pertsonentzat zein haziendarentzat. Eredu anglosajoniarreko Halloween ohitura guregana heldu da eta gaur egun oso erraza da haur, gazte zein familiak mozorratuta ikustea gozokiak eskatzen. Komunikabideek eta industria kontsumistek guregana ekarri dute jaia eta gure inguruan aurrek batez ere eredu horren arabera bizi dute jaia. Erreferentzia arrotz baten gisa ikusten dute irakasle eta guraso asko jaia eta askotan ukatu egin dugun erreferentzia bat da. Zergaitik gertatu da hori? Halloween jaiarekiko mesfidantzak eta kontrakotasunak pizten zaizkigu eredu merkantilista eta kontsumista argi bat duelako gure artera iristen den jaia ereduak. Horren da handia negozioa egiteko nahia, horren handia mozorro eta maskara, kalabazak edo beldurra eragiteko jolas eta tresnak erosteko sukarra esen eta logikoa den bezala atzera egiten digu. Gaur egun ia inork ez ditu gurean ohitura zen bezala etxeko trapu zaharrak erabiltzen mozorrotzeko eta jaia erabat plastifikatu da. Beraz, ikusi dugu nondik dator Halloween jaia eta nondik dator Halloween hitza. Ikusi dugu nola kontsumismoak bihurtu du zahar den ohitura bat gaurko kontsumorako ohitura. Zer gertatzen da aintzinako oinarritutako ospakizunekin? Baina badago gau berezi hau aintzinako tradizioetan oinarrituta ospatu nahi duena ere. Eta horretarako jai hau Euskal Lurraldeetan nola ospatzen zen jakin beharra dago. Euskal Lurraldean eta oro har Europako kultura tradizioan bi aro bereizten dira, negua eta uda. Jaiak ere aro hauen artean banatu egin dira. Normalean jaiak banakotasunean gozatzen ditugun arren, neguko jaiek badute ezaugarri komun bat. Ezaugarri hau etxez etxe eskean aritzearena da. Neguko jaiak normalean arimen gauaren inguruan hasi eta inauteriak arte luzatzen dira.
Naiz eta mozorroak aldatu, garai horretakoak dira adibidez Arimengaua, San Martinak, Santo Tomasak, Olentxeroren eskeak, Santa Ageda eta Inauteriak. Denek ala denek dute eskea oinarri. Euskal Lurraldean Arimengaua edo Gau Beltza 20. mende bukaerara arte ospatu den jaia da. Helduon aiton amonei galdetuta ondo goratuko dute kalabasak edo arbiak hartu, ustu, zulatu eta kandelekin bide bazterretan jartzearen ohitura. Beraz, zeintzuk dira Arimengauaren zutabe nagusiak? Zutabeak 3 dira. Kalabasak, kantu eskeak eta mozorrotuta beldurra edatzea dira Arimengaua ezaugarritzen duten 3 aldagai nagusiak. Aintzina, aurrek eta helduek inguruko baratzetan lapurtzen zituzten kalabasa eta arbiak. Nekazari askok bertan uzten zituzten ale batzuk nahita aurrek eraman zitzaten. Kalabasa horiek ustu, buru hezur forma eman eta kandela bat jarrita bide bazterretan uzten zuten. Jose Luis Fernandez Urbitu, Artziniegako etnografia museoko kideak adibidez, kontatzen du nola umea izan da Domu Santu eguna hurbiltzen zenean baratzera jotzen zutela, kalabasak hartzera. Goitik mozten zituzten eta ustu ostean begiak eta ahoa egiten zioten. Anuntzi Aranak antropologoa Luiandokoak ere antzeko pasadizuak berreskuratu ditu bere herrian zein Orozkon. Lortutako testigantzek ziurtatzen dute kalabazen bitarteaz jendea izutzeko saiakerak egiten zirela. Hori bai, Aranak ikertutako gertakariak ez zeuden Domu Santu egunari lotuta. Deskribatutako pasadizoetan beldurrak sorginetan zeukan sorburua. Aranak Orozkon jasotako kondaira batean arabera mutil batek kalabasa bati ahoa eta begiak egin ondoren kandela sartu zion. Mutilak bere burua isara zuri batez estali zuen eta emakume bat ikaratzen saiatu zen. Kondaira horren arabera, garizuman erabiltzen ziren kalabasak herritarrak beldurtzeko. Edonola ere, lehen esan bezala, ikarak sorginekin zeukan harremana eta ez hildakoekin. Felix Muguruza Montalban filologoak komentatzen du ere, azaroan ospatzen diren hainbat ospakizunek Domu Santua edo gaztain eguna kasu erro edo funtzio berdina dute. Ziklo baten amaiera markatzea udarena hain zuzen. Beste zutabe nagusia mozorroak dira. Arimengauaren euskal ospakizunean ez zegoen plastikozko mozorro, maskara eta kalabasarik erosi beharrik. Inauterietan bezala, mozorraren helburu nagusia gure burua eskutatzea zen. Beraz, Arimengaua ospatzeko etxeko trapu zaharrak, sakuak, lastozko txanoak eta aurpegia ondo estalita eramateko erabiltzen ziren. Beraz, Arimengauan etxeko trapu zaharrak, sakuak, lastozko txanoak eta aurpegia ondo estalita eramateko erabiltzen ziren. Horrela, beldurra gure herri eta kaleetan zabaltzen zuten. Hirugarren zutabe nagusia kantu eskeak dira. Lehen esan dudan bezala oso garrantzitsuak dira. Neguko festen ezaugarri nagusitakoa etxez-etxeko eta atez-ateko kuestazioa erronda da. Gazte taldeek baserriz baserri eta etxez-etxeko jira egiten zuten mozorrotuta edo kantuak egiten eta jakiak, dirua edo gozokiak biltzen zituzten. Kantu eskean aritzeko 11 formula ezberdin erabiltzen ziren, adibidez, aginaldo urdaia bota eta isilduko edo emongo bozu emoizu bestela ezetze zaizu ate osteko aiziak hartzen amak ez gaitu bialdu. Mutrikun adibidez Gau Beltzan kalabasak atarietan jarri eta eskaera polita kantatzen zuten. Orain Halloweenen erauntziaren ondorioz truko o trato erabiltzen da, trick or treat ingelesaren itzulpen bezala. Euskaraz egon badaude eske kanturako eskaera asko, nork berea hautatu dezala, helburua eta ondoria berdina bai da. Adibidez, sosa alapota, siria alasaria, txingila mingila kurruskario sagarrak merke eta udarea kario, sanduli manduli kikirriki eman gozokia guri, kalabasak, mozorroak, beldurra, etxez-etxe kantu eskeak,
ikusten duzuenez, Halloween jaia ez dute Estatu Batuetan asmatu. Munduko herri guztietan horrelakoak ospatzen dira, eta gure herrietan, gure lurraldean, euskal lurraldean ere horrelakoak egiten genituen. Espero dut bideoa gustoko izatea, eta gustatu baldin bazaizu badakizu, sakatu like eta suskribitu. Agur!